gaztelaniaz eta euskaraz. Estreinakoz santuari babesa Elebiz eskatu zaio. Cojonudo, cojonudo, sí, muy bien, muy bien, muy bien. Yes. Gustura gelditu dira lehen eguna izateko, erdizka baina, aditu, aditu baita. Ya hemos hecho lo posible aquí para cantar en euskera y ya parece que ha ido bastante bien, sí, porque se ha oído, se ha oído. Duela 30 urtetik onata Javier Hermosilla da kantuak hasten dituena, 8etarako 5 minutu falta direla, 3 minutu falta direla eta minutu bakarra falta dela. Sobre los años prometí el beste bat y el gora. Kantatzea ohitura bilakatuta 63 urterekin abestu eta laster egiteari utzi behar dio. Erretiroa hartuko du. Aberiko. Santo Domingo aldapako korrikalari eta adiskideek omenaldia egin diote, hainbeste urtetan izua eta emozioa elkarrekin partekatu ondotik, azken agurra noski kantuan egin diote. Euskara! Entzun arren San Fermin, zuzera!